Horrelako kontu mediatikoek badute beste nolako arrisku bat. Biktimen berbiktimizazioa eta sexu eraso salaketa baten mediatizazioa zer den ondotxo dakite Iruñean urtetan bertako berdintasun teknikari modura aritu da lanean, egun berdintasun zinegotzea ere bada. Zaloa Basabe, Zaloa, egunon. Kaixo, egunon. Iruñeko sexu eraso entzutetsu horren kasuan ongi ezagutu genuen zer den biktima baten berbiktimizazio hori. Bai, hala da, nik uste horrelako kasuetan, medioetan ateratzea, zure baimenik gabe da pixka bat plaza publikora botatzea bezala, geratzen zara nolabait esateko babesi gabe eta ja ez daukazu zure relatoaren gaineko kontrolik, eta ez da bakarrik hori behartuta zaudelako behin eta berriz zure erasoa, zure bizipena entzutera eta bizitzera, baizik eta askotan informazio horren inguruan egiten den trataera oso kaltegarria izan daiteke biktimaren dako ere igual, inkluso ateratzen dira, zabaldu egiten dira detaile espezifiko batzutan egiazkoak ez direnak ere, edo inkluso biktima bera identifikatzeko eta seinalatzeko informazioa ere zabaltzen da, hau da, sensazioa da, erabat babesi gabe geratzearena. Denen hautan egonda, posible la salatzailea aparte mantentzea, esaten dut, medioetan esaten denak erakusten duenak ez eragitea horretan? Nik uste posiblea dela. Hau da, biktimaren babesa eta interesak erdigunean jartzen baldin baditugu, ez dugu zertan hori ez, biktima edo salatzailea aipatu behar eta aparte eta babestu dezakegula. Aparte utzi eta babestu dezakegula uste dut. Nik uste dut, zentratzen baldin bagara matxismoan hitzegitarako momentuan, edo erasoaz, edo eraso hori ze testu inguruan ematen den aztertzen baldin badugu. Inkluso laguntzen baldin baditugu beste emakume batzuk, beraiek ere antzemateko identifikatzeko, bera bizitzetan eman aldiren erazoak, hor bada informazioa egiteko eta emateko beste modu bat, eta nik uste dut posiblea dela. Baldin eta esan dudan bezala, biktimaren babesa eta biktimaren interesak erdigunean jartzen baldin baditugu. Horixe baita gakoetako bat, ez da, Zaloa biktimaren tokian jartzea, eta toki horretan jartzeak zer suposatzen du, esan nahi dut, zer dakar sobre exposizio horrek eta beste behin kasua komunikabide guztietan ikusi beharrak? Lehen esan dudana, babesi gabe geratzea, batzutan beldurra, errua, damua eta, desde luego, mina, behin eta berriz. Hori suposatzen du. Zaloa aipatzen genuen, Julio Iglesiasen kasuak markatu duela urte hasiera hau, hor badago beste kontu bat, ez da, dela botere desoreka. Bera, gizon bat, txuria, diruduna, eta beste aldetik bere etxean lan egiten duten emakume zaurgarriak eta horrek ere zenolako pisua duen. Bai, nik uste dut hori, piso espezifiko bat duela, zuk aipatu dituzun ezaugarrien gatik, eta nik uste dut Julio Iglesiasen kasuan gertatu dena izan dela askotan feministak esaten dugula, ez? Nolabait aktiboatu egin direla inguruan dauden aliantza patriarkalak, ez? Batean mekanismoak pizten dira kasu hauetan eta erasotzailea babesten da eta aldiz biktima susmopean jartzen da, ez? Eta nik uste dut hor zuk aipatu duzun bezala botere harremanak sartzen direla, baina egia esan da indarkeria matxisten kasu guztietan botere harreman asimetriko bat ematen da, ez? Baina, egia da kasu honetan guruzatu egin direla, beste boterezko egiturak, ez bakarrik matxismoa, bat seguruenik ere kapitalismoa, xenofobia eta bareta. Salaketa jarri duten bi emakumeen aizpatasunare aipatzekoa da, ezta? Egoera horretan dauden edota egon direnei indarra emateko egin dutela diot, eta horrek ere zenolako esfortzua eta eskatzen duen. Bai, lehen aipatu dut hori, horrelako kasu mediatikoak ematen direnean, hori ez, pizten direla horrelako aliantza patriarkalak, baina horrekin batera, bai pizten da izugarrizko sororidade bat emakumen artean, ez? Hori ere ikusi genuen San Ferminetako kasuan, eta nik uste dut, feminismoari esker hori lortu dugula, ez? Emakumeak elkar babesten dugu, elkarrekin kaletara ateratzen gara
salatzera, eta nik uste dut, hori bai dela salatzeko modukoa. Saloa Basabe, Iruñeko Berdintasun Zinegotzia, eskerrik asko gurekin izateagatik. Bale, zuei, aio.